Agur bero bat berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Galiziatik, Bigoko itxasadarrean gaur Jaun Andreok, San Bertolomeuko lehen bandera jokoan, bitxanda jokatu dira eta Kaikuk lortu du 8 arraun elkarte hoien artetik denborarik onena bigarren txandako garaileak izan dira Sestaokoak, Kortaren mutilak, 20 eta 43ko denbora markatu dute, ordaz behin-behineko sailkapena, gero Tiran, San Pedro, Zierbenak irabazi du lehenengo txanda, Cabo, San Bertolomeu, Astillero eta Portugalete. Beraz, bandera irabazteko, Kaikuren denbora hori hobetu behar dute orain, orezko txandako ontziek. Lehen kaletik hori jo, bigarrenetik Hondarribia egungo liderra, gogoratu Hondarribiak orain arteko 9 estropadetatik, 6 irabazi dituela, 6 bandera, Urdaibeik 2, hori jok 1. Hondarribia gaur bigarren kaletik, hirugarrenetik San Juan eta laugarrenetik Urdaibai. Espainiako txapelketa irabazita gero, txapelketetan errege izan eta gero, bai Bizkaiko txapelketan, Euskal Herriko txapelketan eta Espainiako txapelketan, ea nola moldatzen diren bermeotarra gaur laugarren kale horretatik, Ibon? Hori da, eta aurreko txandatan ikusi dugunaren arabera laugarren kaleak, biek estropadik keragarri kaskarra egin dute Portugaletek, eta gero San Pedro ere bai, eta nik uste dute eragina baduela eta nabarmena. Eta orain, kuadrilla handi bat izer eskatu bertzaio, hortik bere lana egitea, eta kontrola ditzakeen faktore guztiak kontrolatzea. Gero, bueno, haizeak kalte egin diela, bueno, hori beste kontu bat izango da. Hemen ari gara ikusten aurreko txandan, azken luzean gertaturikoa, Kaiku errenta onaren jabe zen eta bigarren kaleko norabidea hartuta, eta bapatean berriro, itxuraz, aginduren bat hartuta, bere kalera hurbildu da, eta pixkat harriturik eratu gara, eta 2 segundu joan zaizkio hor Bizkaitarra traineruari. Nola nahi ere ikusi ditugu Zurinaga eta David Alvarez alkarri ostekoa luzatuz, epaileekin hitz egiten lasai antxera, eta ez dirudi hori baino gehiago gertatuko denik hor. Hementxe ditugu pronto, orezko txandan arituko diren ontziak. Kaiku iruditzen zait, estropada politia egin duela, 20-43, zein du beharrekoa. Hauei komeni zaie, haizeak gora egitea. Bandera txuria, bandera gorria, orain bai! Hasi da Jaun Andreok orezko txanda. Haze txistuan joango diren, Kiragarrizko txistuan joango dire kanpoan. Ea ba. Pare-parean, lau ontziak hasiera honetan. 20. segundua bete da. Horentxe balekoa, estropada. Eta hortxe doaz lauak. Ez dago diferentzia hundirik. Ez da bate. Hondarribiak segundutxo bat galdu ote duen, hori adierazten digu GPS-ak. Orain di 40 palatik gora lau traineruak. Eta kanpora, erritmotan ere, 38 azpitik etzait iruditzen joango diren inkinor. Urdaibai eta Orio branka aurretik sartuta, segundu bat atzeraxeago San Juan eta Hondarribia. Ea ba. Momentuz, horrezko txandakoak Kaikuren denbora hori, hobetzen, segundutxo bat hobetzen. Bueno, hemen hori jo. Odei Arrizabalaga itxuraz min hartuta, Ibon. Bai, gerriko minez, Odei Arrizabalaga gaur errazti, Jon Piñeiro eta Andoni Peña geratu dira kanpoan, eta aste honetako nobedadea, Asier Carvalho da ez dela Galiziara etorri, dagoeneko taldetik, kanpo dagoelako, datorren lehenko aztetik. Ez duela jarraituko, denboraldian zehar, elastiko horiarekin, ez da entrenamentutan ere. Hori da. Hemen Hondarribia, eta Mikel Orbañanosek bere rotazioekin jarraitzen du. Eta gaur, nolabait gizon veterano eta garrantzitsu batzuk, Asier Puertas, Carrion, kanpoan, eta beste 3 aldaketa ere bai, ez da? Jauregi, Mari Eskurrena, Ekaitz Aznar kanpoan, eta Mikel 18-19 mutilekin dabil, rotazioekin jarraitzen du, akaso esanguratsuena Ugutz Bilbao, berriro ere aurrekalari postuan jarri duela. Eta hemen San Juan, orain txandako laugarrena da, San Juan, 2 segunduko atzerapenarekin. Eta, bueno, Tosta
Aldaketa batzuk bai, baina aldaketa gutxi, azken estropadarekin konparaketa eginda. Hori da. San Juan de Arrei dagokienez. Joseba Fernandezen normalean 4-5 aldaketa egiten ditu. Gizon bakarra aldatu du, oraingo honetan, eta egin duela batez ere estriborretan, Ander Jauregi kontrankera eraman, Gabi Bediak treneru erdira, Endika Lobez 5. Eta baborrean, Jose Eneko Leibarrek eta Aitor Ugartek tosta trukatu egin dute. Urdaibai eta Orio estropadaren buruan. 2 segundo, Hemen Salsamendiren kuadrilla, Aranberri, patroilanetan, Espainiako txapelketan ederki aritu eta gero. Eta gaur Toni Montenegro Galiziarra barruan kokatu du. Hori da, Salsamendi. Hori da, Espainiko txapelketa irabazi zuen taldearekin alderatuta, 3 aldaketa egin ditu. Montenegro, Zaren ordez, David Iglesias Riziren ordez, Berza Itzazkue lehorrean geratu da, Luis Angel Salvador bertan sartuta espalda estriborrean, eta baborrean berriz, Mikel Ojeda barruan da, eta kanpoan Iñaki Goikoetxea lekiterra. Eta San Juan 3 segundu galduta, Hondarribia pare bat. Konparaketan, Kaikurekin kontuak egiten baditugu, San Juan Kaikuren demora markatzen, eta txandako beste 3 ontziak bizkorrago doaz. Bai, baina, hau ez dakit, honegia den, txanda honetako entzat. Gero, torre egin behar dute, eta izeak gehiago baldin bada, gero kalteak, beti, kendu, eman baino gehiago egiten du izeak. Hor kontua ikusten duguna da, txandan, Oriok eta Urdaibaik, dagoenek Hondarribiari, treneru bete-beteak endu diotela. Orio lehenengotik doa, Hondarribi 2. erdikaldetik, San Juan 3. Urdaibi 4. eta begira. Estropada eremuaren ertzetatik bizkorrago Orio eta Urdaibai. Hortxe dira ba. Ea ba. 27 Hori da. Orio bera aurretik, hortxe. Zenaiko parean. Naiko parean. Ja, hobeto garbi. 4:22. Ziagoa kategorikoa. Oriok, Urdaibaik bat gehiago, Hondarribire hortxe da. 4:24 Urdaibaikoentzat harturiko denbora, Hondarribiarentzat 4:25, San Juanentzat 4:26. Kaikuren denbora hobetu dute guztiek. Ea orain, bigarren luzean. Begira, segituan, buelta eman, Urdaibai 2 segundo, 3 segundo. 3 galdu ditu, hor bada, hor bada. Laugarren kaleak, kanpoko baliza eman, eta denbora gutxian, hor ikeragarrikari emakera. Eta ez bakarrik Urdaibai, San Juan ere, 7 segunduko, 3. kaletik, 7 segunduko atzerapenarekin. Denboraren azterketa egin da hori gertatzen da. Kanpoko buelta eman eta lehenbiziko minutu terdian, 2 minutuan, Hondamendia. Eta Orio eta Kaikuren arteko konparaketa egiten badugu, 9 segundu, Begira Orioren errenta, 4 segundu orain. Hor da ba, Orioren momentu alenkale horretatik. Bai, momentu ona, eta hemen ez da jakiten estropada noiz puskatuko den, Askotan ikusi dugu, momentu batean 3-4 segunduko abantaila hartu, eta horrexekin bukatu. Oriok Hondarribiri 4, Urdaibairi 5, San Juani 8 9. Txanda honetan ematen du bandera hemen dagoela, gauzak aldatzen ez badira. Oraindik hasi besterik ez da egin hau. 5 minutu terdi, oraindik 3 laurden falta dira. Hori da, eta, Urdaibaik, begira, Urdaibaik minutu terdian, minutu eta 20 segunduan, 7 segundu galdu ditu hori horrekin. Zer den, Harrigarria da. Hondarribia ondoko kaletik doa, eta talderik baldin bada atzetik doanean burua galtzen zuena, hori Hondarribia doa. Zailkapen nagusiari begira, asko dago jokoan batipat Bermeotarrentzat. Hondarribiak zailkapenean, 11 puntu gehiago ditu, 101 eta Urdaibaik 90, eta gaurkoa zailkapen nagusiari begira oso garrantzitsua gerta daiteke. Eta plan horrek ez du hartzen, baina Orio batean ondo-ondoti dato. Zeharo 0 kalera torria. Era bat jodu, batearen ondora, nik uste dut, babesa aprobetxatu aldera. Begira, Urdaibaik 8. Eta San Juanek 11. San Juanek 11. Hala ere, Urdaibai eta San Juan, Kaiku baino hobeto. Ze aldaketak, txanda batetik bestera. Ikeragarriak. Ea orain, Hondarribiak nola reakzionatzen duen. Urdaibai atzean ikusiko du, hori ligari begira beraientzat aparta da, beste segundu bat, Urdaibairi oraintxe, baina, ea Orio eta Hondarribiaren arteko burruka hori orain.
Alaxe da ba. Eta orain iruditzen beste minutu erdian, haize ufada gogor batek harrapatuko dituela. Hor, beltzune bat ikusten da. Handia, bai. Hori, arraunean zoazela basoaz eta kolpea bezala antzematen da. Hori laste sartuko dira. Horio, bai, eta Urdaibai da, eske ikusi egiten da. Nabarmen, beltzuneak lehenago harrapatu. Handi dator, bai. Baina irten ere lehenago irtengo da, Orain lau treneruak, haize zurrunbiloaren erdian. Eta hor kontua da, buelta hartuta, Horio lortu du abantaila, Hondarribiarekin, eta orain hortxe doaz, orain eusten. Segunduan, Talderantziz 3. eta 4. kaletik San Juan eta Urdaibai bata bestearen atzen. Segundua galtzen ari dira. Zer den, Zer den Galiziara etortzea? Bueno, Galiziako estropada eremuak asko kritikatzen dira Euskal Herritik ikusita eta Kantabriatik. Gaur behintzat, estropada eremuaren neurketari buruz, itzerdi bat ezin dugu esan. Ongi neurtua, GPS-ekin gora eta bera, jendeak ez du inolako eragozpenik platzaratu. Noski, gero naturak ematen duena eta kentzen duena, hori beste gauza bada. Bueno, minutu terdi, ziago garako. 3 metro. Ea ba. Minutu terdi, Horio renta polita bat, 5 segundo. Kaikurekin konparatuta, 19, bon. Bandera, txanda honetan bandera dago. Hemen dago, horrezko txanda. Eta akaso gehiegi izatea izango da, baino Horio eta Hondarribiaren artean seguru. Bai, 4 segundutan dira biak. Urdaibai 11 asko da hori. Bai, eta batez ere 4. kale hartatik ikusten da, han zenbat galtzen duten. Arra ez dago, garbitze egin da ez dago zer egin ikan. 4. kale hortatik. Hasieratik ikusi dugu, Portugal eta lehenbiziko buelta manduenetik. Begira, San Juan, horrezko txandako Motelena eta Kaiku, bigarren txandako Garailea eta 6 segundu hala ere, San Juan darren aldeo. Hemen dator ba Horio, garbi aurretik, Hondarribi 5 segundora. Urdaibai 12, atzetik San Juan, maniobra lan erditan, 10 eta 16koa markatu du Tiranek. Daixo hobetuko dute hori. Hor da Horio. Horiok, orain txeldu dio. Garbi aurretik. Urko redondok. Irakoitz Etxeberria patroilan eta. Bentaja oso polita, 9 eta 55 Horiorentzat. Eta ateratzean, beste segunduren bat ere bai, nire ustez. Hor Hondarribia, maniobra egiten Bermeo orain, 4. kaletik eta San Juan Endika Perezen agindutara, 3. kaletik. Eta lan erditan beraz, 9 eta 55 Horiok, Hondarribiak 10, Borobilak, 5 segundu gehiago beraz, Urdaibaik 10-0-6, San Juanek 10 eta 10, gero Tiranek 10 eta 16. Gauza nola doazen ikusita, Bermeokoen ikuspegitik esan daiteke gaitzerdi. Puntu bat galduko dutela Hondarribiarekin, baina baldintza hauetan ez da hain larria hori. Zer den, Lehenbiziko etorri aldian ona Galiziara, San Xenxon 9. Gaur 4. kale hartatik, eta askotan, bi estropadetan, ez da jakiten noiz galtzen da, eta eran hori gari zaio jartzen, Oso eran ere. Ea orain, luze honetan nola moldatzen diren, Horio eta Hondarribia, hementxe dago eta bandera. Zamertolameuko lehen bandera. Hemen 2009an ere estropadak izan ziren, San Miguel Ligakoak, Mikel. Ba, eta Espainiko txapelketak ere, bai. Eta Espainiko txapelketak, eta treneriletan eta bateletan askotan. Estropada eremu honetan txe, baino 2009an, orduan San Miguel Ligan jokatu zen estropada, beste norabide batekin jokatu zen estropada eremu. Itxasaldera begira. Hori da, nolabait Tiran aldera. Hori da. 5 segundu, Horiok Hondarribiari. Bermeo eusten hor, 3. tokian. Bermeo eta San Juanen artean diferentzia ez da inaundia. 3 segundu, 11 bat. Treneru bat. Horio bizi-bizi, Normalean 95 palan dabiltzen dira. Gaur 28 palat erdian kanpora, Haize honekin, haizearen alde, sarritzea askatzen du, erritmoa igotzea. Eta Hondarribiak ere, azkeneko, zenbat, 6-7 minutuan hortxe 4 segunduan doaz. Hor da oleian, bai. 4 segunduan.
Hor lehenbiziko kalekoak zuloa, buelta eman eta gero metroietan. bateetako inguru horretan. Hori da. Muskuñokin batera ez da, Olagarro talde bat horribiliko, adarra jotzen arraulariei, Ibon? Larre bili, laugarren kaleko treneroek gaur badirudi, Olagarroren bat edo pegatu zaila, Hondarribiri bost, geldio. Hondarribiak ere, hoi baino ritmo biziagoan, kanpora, 38 pala eskasean. Eta orain horiok, azkeneko luzeari ondo eusteko, ziagogan asmatu behar du. Eta aurten zerbaiten gora egin badu, taldeak hortan izan da. Urko Redondo etorri denetik, irakoitzek izan da. Iaz, Mikel Azkarate, Alberdi aritu ziren, eta errespeto guztiarekin izan da, irakoitzek berak aitortzen du, bestera batera heltzen diola, eta azkarrago giratzen ari dela treneru. Lehenengo maniobran, horiok Hondarribiri 3, bigarrengoan bostera igo da, abantaila hori, eta orain hor dago, geldi. 5 segundo. Bueno, 5 segundo errekuperatzen, azken luzean eta ikusi izan dugu. Baina hortarako, ea ziaboga eta ziaboga ondorena, Horiok Urdaiberi lehenengo luzean segundu bat, bigarrengoan 12 joan da tartea. Hori da, eta orain, pare bat gehiago. Etortzerakoan dago hemen diferentzia. Etortzerakoan ikeragarria. Kanpo kaldean, batez ere, hor Lizarran, 3. tostan, Azkarate, 4. tosta Baborrean, Igo Mujika, Josu Indo hanketik, iaz Estribo hanketik ari zen, aurten Baborretik ari da. Beste segundo bat, Haitian joango dira. Donostian irabazi zuten, aurtengo bandera bakarra, San Migueliakoa. Hor dira ba, bigarrengoaren bila. Bi irabazita Urdaibai ere bada, Hondarribiak 6 garaipen bildu ditu, orain arteko 9 estropadetan. 10. da gaurkoa, eta azken maniobra egitera Orillo. Argi balizari. 15 bikaikuk, hor da Orillo, 14 eta 37. Etzekiari gabe, Hondarribiak ere begira, Ziri. 6 gehiago, 14 eta 44 Hondarribiak. Bada tartea, Bai. Bi ontzi. Bi ontzi luze, Bermeo 16ra, San Juan 22ra. Bermeo 3. litzateke eta San Juan 4. baita ere. Gora tartea. Begira orain ere, buelta eman eta horiok beste 2 segundo. Ziabogetan eta ondo ari dira, horre egiten dute zuloa. Ziaboga aipatu dituzu, eta Irakoiz Etxeberria, patroien zelkapenean aurreti da, 15 punturekin. Zurinagak 10, Ormazabal eta Endika Perezek 7. 8 diferentzia gora, Maniobran 6 erdi, orain 8. Bermeotarrak 19 doaz, Ziabogan 16ra, San Juan darrak 25era, azken maniobra horretan 22ra. Eta hala ere guztiak Mikel Kaikuren aurretik. Hala ere, hori da. Hemen hor jotarrak. Ze alaitasuna, ze poza, begira, hemen ikusten da ondondi datorren Irakoitz garbi. Baten ondotik, Estriborrera joan da zeharo. Hor babes puntua edo bilatuko du, eta horrexen bila, nabarmen horrexen bila. Bandera Bai. Hor dute, 7-8 segundu. Bai, banderaren puzka bat bai, Girten abintza bai. Tela zati bat ere bai. Bai. Ez dakigu eskutuaren zatia edo ertzekoa, baina 7-8 segundu hor dago. Baritetxe besterekin ere egon gara, estropada hasi aurretik, eta azkeneko bandera irabazitu zutenean etzen barruan, eta esan diogu gaur etxe beste barruan banderarik ez, eta esan dit, gaur bandera irabaziko jau. Begira San Juan, Han atzean ikusten da. Zeharo, Bai. Begira, Orio, Mikel. Hemen, batearen gainera dator. Gainera, Danak etorri dira. Danak, zeharo, Eta Urdaibai eta horiek antxe sufritzen. Dagoeneko, orain ere. Ari dira poliki.
erabateko maniobra norabide aldaketa ezin egin, da, bueno, poliki, gradualki ari dira egiten. Bueno, 7-8, hor dago dantza, 7-8. Gutxitan bezala gaur ikusi ditugu, 12 trainerutatik, 12ak azken luzean estrirurrera etorri. Ez da gehiegitan ikusten, Batzutan batzuk bai bestek ez, gaur guztiak. Zerrote dago. Hondarribia ere bai, orain Orioren Uberaren bila. Begira, Sara Gandara lankideak beste datu sortak, kabe bateko estropada Ondarroan. Ondarruko 31. bandera eta Pedreñak irabazi du. Ondarrutara 2. 3 segundura. Sus, Maria eta Jose. Zerkapen nagusian Getariak 130, Ondarroak 117, Zumaiak 116. 2. posturako hor burruka ikaragarria dago KE Liga. Bueno, eta hemen banderari begira Orillo, 7 segundu Hondarribiari. Urdeibei 22ra, San Juan 29ra, hala ere bi hauek Kaikuren denborako betzeko. Gogoratu Kaikuk 2. txanda irabazi duela, 20 eta 43ko denborarekin. Hondarribia pitin bat urbildu daba, 6ra. Uberan sartu zaio. Baina errenta badago. Ere, bai, Hor askotan aipatzen dugu, Uberan sartzea zer den, nolabait izateko txirrindularitzan ikusten dugu bat aurretik nolabait bidea irekitzen eta bestiak haizea aprobetxatzen dira. Traineruan haizea ez da aprobetxatzen. Aurreko traineruak uzten duen urbarbar hori, hor leunago, goxoago, arraun egin daiteke, eta horregatik sartu da Hondarribia Orioren atzetik. Orioren Uberan. Baina tartea hor dago, 6 bera ez da jetxi. Hori da. 8ra igo da, 6, 7, 8. Hori da, gainera, orain, Hondarribiak Orio harrapatuko balu, Orio bere kalean dago, Oriok ez du mugitu beharrik. Hondarribirentzat hemen bandera ez irabaztea gauza bada, baina Hondarribirentzat Urdaibai urruti lagatzea da, gakoa. Eta pentsatuko dute oso urruti daude eta ea hor tartean beste punturen galtzen duten. Momentuz ez, bakarra izango da. Oriok Hondarribiri 6, Urdaibai 24, San Juan 29, gero Kaiku 34. Gaur Hondarribik Urdaibairi bat zartuko dio. Eta Bermeotarren ikuspegitik horrelako baldintza kaskarretan lana eginda, galtzen hasita puntu bat galdu. Eta lideraren gandik 12ra geratu. Hori besterik ez. Ez da hilarria. Gaurko 4. kale malapartu datu horretik honda, hori bakarrik ez, hori ez da hilarria. Eta Hondarribia gaur ere, 100 metro, bandera Orillo tarrentzat, hemen txeda Orillo. Hor da San Nikolas ontzila, denboraldiko 2. garaipena. Garbi, Orillo tarren ontzila, San Nikolas ontziarentzat bandera, Samertolameuko lehen bandera. 0 kaletik. Orio, bai, 20-0 bederatzi. Hondarribia, bai, 6 segundu gehiago. Hondarribiak ere lidertza sendotu egindu gaurko honetan. Eta hemen da Urdaibai 3. Ontzi bateko abantaila San Juani. Hauek ere 0 kalera. Bou Bizkaia, bai Urdaibai, 25 segundura, orantxe San Juan darrak, 29ra. 2. garaipena aurten San Migueligan, Orillo tarrentzat. Estropada oso ona egin dute. Zure lanerako baldintzak egokila direnean, aprobetxatu egin behar duzu hori. Jakin behar duzu baldintza horiek zure alde erabiltzen eta Orillotarrek hori oso ondo egin dute gaur. 20 minutu, 9 segundo, Orio nagusi, Moañan hemen Meira auzoan, Samertolameu bandera jokoan, Bigoko itxasadarrean. Oriok Hondarribiari 6 sartu dizkio, 6 segundo, Urdaiberi 25, San Juani 29. Eta lehen esan duguna, Kaikuk itxaropenen bai, batira, haizeak ez du, erabat zigortu, 3. txandako ontzi talde hau, lau hauek, eta horren eraginez, ohorezko txandako lauak izan dira gaurko bizkorrenak. Hori da, esan eta esan ari ginen, Oriok estropada on asko egiten ari zela, gogoan dut esate baterako Euskadiko txapelketa, getxokoa, hortxe, ia honena gadina ibili den estropada, eta denbora kontua eta sorte kontua zela, bandera noiz helduko. Gaur, kalea aldeko bai, baino eure lana egin dute, eta hortik etorri da, Oriotarren garaipena. Hemen zelkapena, 20-0 bederatzi,
Hondarribiak ia 6 segundu gehiago, 30-15, Urdaibai 25-era, San Juan 28-ra. Eta zelkapen nagusian, 12 puntu gaur Oriorentzat, 11 Hondarribik, 10 Urdaibaik. Eta 12-ra igo da orain Hondarribiarren errenta ibon. Bai, gaur Hondarribiak ere, bigarren bai, baina Oriotarren handik 6 segundora, beste puntu bat, euren alde, eta esan behar dugu, gaur horrela esan badaiteke, muebleak salbatu dituena Urdaibai izan dela. Laugarren kale hartatik joan, eta Hondarribiarekin puntu bakarra galtzea, oso kontuan hartzeko. Larriagoa izan zitekeen gaurko egunak utzitako zailkapena. Aberi egiteko modukoa, keragarri egiteko. Hemen zailkapen nagusia, Hondarribiak 112, 6 garaipen, Urdaibaik 1 puntu 2 garaipen, Orio bigarren bandera, 80 puntu, San Juan gero 77rekin, eta gaurko denboren arabera, joango da biharko txanda nagusia, eta hortxe dira. Bihar bigarren txandan Zierbena sartuko da, eta Kabo alderantziz lehen txandan arituko da, bere etxean. Etxeko estropadan. Hori da. Gogorra hori haientzat. Eta ura ere, Boiro Miguel ikeragarri tokia izetsua da. Azkeneko 3-4 alditan, aizea erabakigarria izan da, gaur hemen izan den bezala, eta ea bihar zer gertatzen den. Hau da beraz, gaurko estropadak ekarri diguna, eta bandera bila joango dira Oriotarrak, eta egia esan Hondarribiarrak ere posi joango dira, zelkapen nagusian puntu bat gehiago dutelako. Eta estropada polita egin da, 6 segundu galdu dituzte Hondarribiarrek, Orio ondoan eraman dute, hor nik uste dut lehenbiziko buelta eman, eta ordutxe zabaldu duela Oriok tartea, eta bueno, gaur Oriok estropada bikaina, bandera, esan dugu lehen ere, edozein egunetan etor zitekela, baina Hondarribiak ere estropada oso sendoa, estropada bikaina, gaur ere, gazte jendearekin eta bar, eta gaur ere berretsi du lider sendoa dela. Hemen patroien zelkapena, 15 puntu Irakoitz Etxeberriak, Zurinagak 10, Ormazabal eta Endika Perez 7rekin, gaur Jakobo Gaiori, Meirako patroiari 3 eman dizkiote, Kastanedori Astillerokoari 2, eta Tirango David Alvarezek puntu bat bildu du, eta berehala joango dira agintarien ontzira klubetako ordezkariak, gaur Bermeoko Marinelak ez dira etorri, Egalutzearekin gaur hemen Ziez eta Onsu Arteetara joaten diren ontzi horietako bat hartu dute San Migueligako agintariek, eta benetan aholkatzeko moduko bidaia izaten da hori, hemendik irten eta Uarte eder horietara, naturak emandako paradisu horietara joan etorria, benetan ederra da eta gustagarria. Eta esango duzu, Galiziarren propaganda egitea gustatzen zaigula, baina benetan paraje ederra dira hauek, eta minu inguruan direnak, eta egia ezan oporralditxo bat hemen pasatzeko, benetan baldintza oso egokiak dira. Nira bat gomendagarria, itxaskiak eta gustatu ezkero gainera, modu egokian jateko modukoak. Bueno, Pado, azba, pixkanaka. Bai, Hondarribiarrek hartuko dute lidertza bir konfirmatu eta gero lehenengoz. Eta gero Oriotarra joango dira bandera bila. Hor da, elastiko horiarekin Hondarribiarren patroia Amunarriz, eta bera igoko da San Migueligako agintarien ontzira. Bien bitartean begira, haizeari dagokionez txanden arteko konparaketa, esan beharrik ez dago, azkenengoan baldintzak hobeagoak izan direla, ipar haizea eta 10,5-koa, aurrez gehiago izan dute, eta gainera abiaduraz aparte beste balorazioa da, ze momentutan nolako eragina, eta txandaz txanda hausnarketa eginda, ez dago zalantzarik
baldintza onak aurkitu dituzte Ohorezko txandakoek. Amunarrizek hartu du ba, bere elastiko horia, goigoian Hondarribia, San Miguel Ligako liderra, 112 puntu, Urdaibaik 100. Gaur ere txak, puntu bat. Oriok lehen 3 luzeetan denborarik onenak markatu ditu, eta azkenengo luzean, azkarrena, Hondarribia izan da. Orio baino segundu erdi bat bizkorrago. Bueno, datu bat. Hor 8 segundura ere, 8 ia 9 segundura ebilia Hondarribia, hor ruberan jarri denean, errekuperatu egin dio. Eta hor da, Amunarriz bere entzenatzailearekin, Orbañanosekin hitz egiten, Hondarribiarrentzat eguna, ederra, bandera ez, baina bigarren postua, Urdaiberi puntu bat. Eta Orio handi batengandik 6 segundora, rotazioekin jarraituz, eta bat, ondoko kaletik joan da. Eta Oriotarrentzat gaurkoa oso pausu handia, urrengo asteburuan Zarauzko ikurrina. Hori da. Oriotarrentzat hain maitea. Ikeragarri berezia. Eta, bueno, denboraldia nolabait erditik aurrera, eta egin beharreko pausuak lehen bailen bideratu behar dira, irailean indartsu ibiltzeko. Lehen esan dakoa, azpimarratuko dut, Orio estropada onak, ez oso onak egin ditu, bandera bakarra bai, baina Euskadiko txapelketan asko erakutsi zuen, zeran ere bai, Getxon ere bai, begira nolako bukaera Getxon. Txanda irabazita, eta hemen esan da esan ari gara. Detaileek, nabardurek erabakiko dutela suerteak, eta Orio, Hondarribia eta Urdaibairekin batera, gaur-gaurkoz, edozein garaitan, bandera irabaztea, hori ez da ez ustekotzat hartu behar. Eta erregulartasunaren lehiak azkenean ez du gezurrik esaten, eta adibidez orain podio gainean, denboraldia amaituko balitz, liga amaituko balitz, Hondarribia, Urdaibai eta Orio. Ligan ez dago zalantzarik, hori da argazkia. Hori da. Eta abuztu handi honen atarian, onduen daudenak ere bai. Kaiku, esan dugu, emeretzi egin zuela, eta lehertu daitekeela, baina beste txandatik joan da, hain izaten da zaila, bai, bigarren txandan beste erritmo bat izaten da. Irakoitz Etxeberriarentzat Lakaixaren elastikoa. Gaur Jakobo Gaiok Meirakoak 3 puntu, Kastan edo Kastillerokoak 2, David Alvarezek Tirangoak 1. Sari hori bai, baina orain beste sari sorta. Garagardo botila erraldoia, txapela, eta trapua, eta bandera dotore askoa ere bai hor, zuri berdea, tori Garagardoa, eta Jaun Andreok, San Bertolameuko lehen bandera, Oriotarren bitrina dotoretara joango da. Eta bitrina dotoreak aipatuta esango dizuegu, Orion bezalaxe ere, hemen, Meirakoek, San Bertolameukoek, ederki gordetzen dituztela baita ere, historian zehar irabazitako banderak. Hor da Irakoitz Etxeberria, zorionak Orio nagusi gaur, Bigoko itxasadarrean, estropada handia egin dute, Ohorezko txanda horretan, bikaina benetan, gaurko estropada. Eta berehala, Euskal Telebistaren kamera aurrean ere protagonistak izango ditugu. Estropada ederra egin dute Oriotarrek, garaipena, eta hor dira banderarekin, arraunak altxatzen ikusteko moduan garen baita ere. Eta Hondarribia bigarren, Urdaibai hirugarren, asko sufritu dute gaurko honetan bere kale horretatik. Eta azkenean lortu dute bai usta bihar. Orio, Hondarribia, Urdaibai eta San Juan izango dira Boiron, Ohorezko txandan, Kaiku, Tiran, San Pedro eta Zierbena bigarrengoan, Cabo, San Bertolameu, Astillero eta Portugalete lehenengoan. Gora arraunak, zorionak Orio, hortxe dituzue, ospatzen gaurko garaipen handi hau Galiziako uretan, eta berehala izango dira Euskal Telebistaren kamera aurrean gaurko Euskal protagonistak. Saiatuko gara Bizkor, Orio eta
Hondarribiko ordezkariekin hitz pare bat egiten, eta horretarako hor da pronto Ibon Gaztainazpi lankidea. Oriotaren garaipena, lehen luzean Orio azkarrena, bigarrengoan ere bai, hirugarrengoan ere bai, horrek ekartzen du normalean bere saria, eta Oriok irabazi du gaurko bandera. Aurrera Ibon. Txauko gurendoan, Iñaki Aroztegi, sorionak, Iñaki. Iñaki izan da esan ari ginen, hori hortzegoela, estropa honak eginez, eta banderaren saririk gabe, gaur iritsi da. Ba, hori da, ez, aurreko astetan uste behin da berriz esan deula merituak egin ditugula sari hobeo lortzeko. Hor falta zitzaigun gauzatetik edo bestegatik, eta bueno, gaur egia esan, no da ziratik oso estropa serioa eta oso nahi deula, eta behingoz iritsi da, ez, sari hori. Gaurko estropadari buruz zer ditu zaizu? Ba, bueno, antxo naiz behira eta demorak, eta ikusten dut, azkeneko nezi luze guztitan demora honena markatu deula. Ematezun, kanpoko kaletatik, lehenengo eta hirugarrengo luzen aizea hori aprobetxatu zuela, eta bueltakon lehenengo eta bigarrengo kaloka aprobetxatu zuela, ez? Baina, bueno, kanpoa gare batetikan oso ondo jungeala ikusi, esateiz duen bezala, kale luze guztietan demoraena markatuz, azkeneko Hondarribia markatu du, baina, bueno, usten dut Hondarribiak gure uberan sartu ganen, aprobetxatu dula hori, ez? Uberan aizen ze hori babes hori, eta esateiz dena, uste hasieratik bukera arte oso estropa nahi deula, eta oso guztua. Eskerrik asko eta zorionak Iñaki. Venga, eskerrik asko. Eta Hondarribiarrek ere hurbil ditugu, eta ea, eta lidertza hori birkonfirmatu eta gero, zer dioten Hondarribiarrek, aurrera? Burondo Frantziz González Txabarri. Bueno, Frantziz, bigarren lekuan, 6 segundora, beste puntu bat, Urdaibairi. Bai, hori zen, gure helburua onara Galizia etorri horretik hori zen, diferentzia mantentzea gutxinez Urdaibaiekin, eta behintzan gaurko egunean puntuak gehitu dugu, beraz oso konten. Orio zer ditu zaizu? Bueno, Orio ikusten ari gara, azkeneko asteetan goraka doala, eta estropada honak egiten ari dela, eta gaur, bueno, justu kaleak eskaintzen zizkion abantailak ondo aprobetxatu dituela, eta irabaztea lortu duela. Eskerrik asko, Frantziz. Bale, zuei. Frantziz González Etxabarriren hausnarketa, Jaun Andreok garaipen handia gaur Oriotarrek, bihar Galizian jarraituko dugu, Boiro aldera joango gara, eta ean nola moldatzen diren Cabo da Cruzekoak, gaur 9 izan dira, hauen demoraldia ere gora bera handiak izaten ari da, eta gaur bezala, Orio, Hondarribia, Urdaibai eta San Juan hor eskotxandan izango dira, baina estropadaremu ezberdin bat, baldintza ezberdinak Ibon. Euskalo bihar zer topatuko dugun, ura ere tokia izetsua da, hemen ikeragarria ikusten ari gara Galizian, eta, bueno, bihar ere ikeragarri pozik gongo gara Boirora. Ederki ba, eskerrik asko, agur bero bat ikusentzule izan zareten guztioi, gaurko honetan Moañatik, ondo bizi!